mundu klasikoan etika eta politika lotuta daude. Adibidez, botere ona, Aristotelesentzat, da boteretsuak aintzat hartzen duenean herri osoa eta ez bakarrik bere interesa. Eta botere ona izan daiteke monarkia, aristokrazia edo demokrazia. Botere on hori gainbera joan daiteke pikutara, baldin eta uzten baldin badio herriaren osotasuna aintzat hartzeari eta bere interes propioak ipintzen baldin baditu gainetik. Orduan monarkia bihurtzen da tirania, aristokrazia oligarkia eta demokrazia bihurtzen da demagogia. Dena dela, etika eta politika elkarturik behar dute eta etikak eta politikak eraman behar gaituzte ongi irantz. Baina, 15-16 mendean etorri zen Machiavello eta irauli zuen ikuspuntu hau. Berak pentsatu zuen etika eta politika erabat bereizita daudela de facto, eta aurretik esaten zena, ipuin politak izan beharko lukeena, baina ez benetan nola funtzionatzen duten gauzak. Eta berak nahi zuen deskribatu nola funtzionatzen duten gauzak, zer den politika eta zer den boterea. Orduan, politika funtsean da boterea zelan eskuratu eta boterean zelan iraun. Eni boterea entzutean lehen gauza egiten zaudena da historiako kurtsuetan ikasten ditugun diktadoreak, poderea duten diktadoreak. Nire torteinata klase sozial jakin bateko, genero jakin bateko, janskera jakin bateko, jaioterri jakin bateko pertsona bat normalien hori. Izaten dara gizon, zuri, heldu, heterosexual bat, normali. Boterea nola gauzatzen den pentsatzen dagoenean, nik uste aurreneko puntua da, boterea ez dela gauza singular bat leku bakarrean dagoena. Ez? Modu askotan espresatzen den gauza bat da, eta gainera ez da botere bat dago eta txarra da eta horren kontra egin bada, ez? Boterea momentu oro espresatzen den gauza bat da. Orduan, boterea zari bada hitz egiten hegemoniaren terminoetan, ez? Hau da, non dago boterea kontzentratuta gehien, ze lekuetan dago sistematizatua eta instituzionalizatua beste existentzia batzuen loratzea edo izatea uzten ez duen modu batzuetan, nik uste horretaz ari garela normalean hitz egiten boterea esaten duenean. Nik uste interesgarriagoa dela pixkat kontzeptu hori pixkat zehatzago erabiltzen saiatzea, ez? Azkenean ematen du dela boterea izatea dela gauza txar bat, eta nik uste hori dela ez ondo ulertzea zer esan nahi duen botere kontzeptuak edo hitzak, ez? Boterea bai lotzen dut antolatzeko modu batekin, azkenean gizarte baten bizi gara, eta boterea nolabait banatu egin behar da. Kontua da zelan banatzen den, eta zelan erabiltzen den botere hori. Goitik bera erabiltzen den, goitik bera harreman paralelo batzuetan. Orduan, nik uste boterea bai dala beharrezkoa, baina kontua da zelan erabiltzen den, eta zertarako erabiltzen den. Boterea ez da behar da edo ez da behar, nik uste dut existitzen dela. Inbidana da ondo kudeatu botere, hori, zeinaukon gehiago eta zeinaukon gutxiago, eta betiko borrokia izan bida gutxien daukienak saiatzea hurbiltzera elite horretara, ez? Emakumeok hurbiltzea gizonetara, edo pobriak hurbiltzea dirudunetara, edo gaztiak hurbiltzea heldutara. Gradiente horreitan, tartia txikitzen fatia, baina oso zaila da asko daukienek ez da bielako gure jadani daukien boteriai uko itxia. Enetzat ez da posible ez boterea beko mundu bat, zeta pixkat zakit gizakia naturalki hula den, baina behar duela, behar duela batzutan bestea baino azkarrago edo usen ditu, eta gero ere
beharrezkoa dela, nik atxamaiten dut beharrezkoa dela, entzuna izaiteko eta lortzeko nahi duzuna egitea, gauza da, ez dela gaizki erabili behar. Gaur egun uste dagoela ikuspegi bat boterearen inguruan, horrela gaizki esan ez, azkar esan ez, como que el poder corrompe, ez, edo horrelako zerbait. Eta orduan esaten zute, ez hartu boterea, ze da supertxarra eta izango da kaltegarria zuretzat nahiko duzu gero eta gehiago aberaztu, beste engandik urrundu ez. Eta uste dut hori dela ezarri nahi den ikuspegia boterean inguruan, konkretuki guk ezartzeko boterea eta guk boteretzeko ez. Boterea zari bagara eta ongiaz eta gaizkiak, nik aurreneko hau esango nukena, botera amorala da. Edo niri bakarrik interesez zait boterean modu amoral batean pentsatuz, ez? Ez ongiaren eta gaizkiaren parametro horien barruan. Hau, konfusioa kuriosoa iritzen zaiz, asko hitz egiten dugu boteretzeaz eta alduntzeaz, baina gero ematen du boterea txarra dela, orduan zergaiti nahi dugu boteretu, gauza txarra izango balitz, ez? Nik uste pentsatu behar dugula boterea ongiaz eta gaizkiaz haratago, eta ona edo txarra modu amoral batean pentsatzen badugu, noski ona da botere izaitea, txarra da ez izatea, ez? Esaten badugu boterea baldin da nahi bat eukitzea, botere nahi bat eukitzea eta hori garatu ahal izatea, nola izango da hori gauza txar bat, ez? Nik uste dut bai, arauak dauzela enge jarrera jakin batzuk eukiteko edo jendie modu jakin baten portetako, eta igual beti hori ez datorrela bat guk uste dugunaz edo gure moralagaz, eta batzutan talka sartzen da idatzitako legien artienez, eta guk benetan uste duguna ondo dauela, horren artien askotan talkak sortu leikez, eta kasu horretan igual bai ikustot ondo, ez da beti legia izetiarren ez da bete bier legie dalako, legia azkenien egin da, baina aldatu egin leike. Orduen, legia izetiarren ez da ona eta txarra zer danaren aldatu ezinezko arau bat, esan gurut. Legiek guri inbosatzen digute nola izan edo zer egin, ez dena bortxaz guretzat naturala. Nik gero ere uste dut, arauetaz eta legeetaz hitz egiten dugunean, ere dela garrantzitsua pentsatzea nondik eraikitzen diren lege horiek, nork erabakitzen dituen, eta norentzako dauden sortua lege horiek. Ez dakit, nire adibidez pasa zait, ez dakit, behin baino gehiagotan, nire ikastetxean antolatu nahi izan dugula grebaren bat edo horrela, eta joan gara hitz egitera zuzendariarekin, eta zuzendariak jartzen zizkigun izugarrizko trabak legearen bitartez. Eta gaina hori, araua eta legiakin pasetan dana da, zuk esan dozuna, berez ez die egi absolutu bat jazta, baina askotan tratetan daue boteredunak, euren erramintza danez lege eta arau horreik, egi absolutu moduen tratetan dituzte, eta legia dalako. Eta ez, eskolan, zugurozula, gainera hori gaztetan, gurozula ikasi, berez dela zuk, pertsona moduen hasi bizaren lekua, gauzak ikasi bitxuzun lekua. Arrazoitzen zuen gauzak legia dalako, arauak dielako, eta nire akortan azkizten amurruan muten zuztela, bintzet esan, segatxik dago hau lan ninja oseinek esan dauen, eta zelan heldu da arau hau ona. Eta hortik, igual ikusi egenke, eta igual emuna jako buelta pare bat edo, baina ez da, legia delako eta jazta, eta beten biozu. Eta beteten ez gozu, dokotzu zigorra, eta zigorra aukeratu biot nik. Hau pentsalari eta jende askok landu duen gai da, nik uste nahiko argi ikuste egitekeela ez, nola behintzat guk ezagutzen dugun eskola eta hezkuntza sistema azkenean gizarteratze modu oso konkretu batentzako disiplinamendu mota bada azkenean, ez? Eta horren barruan sartzen da hierarkia motua eta botere desberdintasun asko nola funtzionatzen duten ikastea, barneratzea eta horrela funtzionatzen ikastea, beti ez, hori guztiz barneratuta eramatea gure gizarteratze prozesuan, eta hori da pentsalari askoren ustetan eskolaren funtzio nagusiena, ez? Beste guztien gainetik edo beste edozein helbururen gainetik hori izango litzake funtzio lehena eta nagusia. Nik identifikatzen dut boterea azken finean erabakitzarekin. Erabakitzarekin modu asketa kritiko batean ez, zuk zer nahi duzu. Eta
Claro, boterea ez daukazu, erabakitzen ez duzun momentuan, ez daukazu zuk boterea. Eta ni adibidez eskolan ikasi dut euskeraz, baina gero batxilergoa egin nuen gazteleraz, tuteran ezin da ikasi euskeraz. Eta justo aldatu nintzenean hor sentitu nuen izugarrizko indarkeria edo boterea. Azken finean, nire bizitza osoa pasa nuen euskeraz eta behartuta egon nintzen gazteleraz ikastera. Eta bertako jendea ikusten nintuten atzerritar bat bezalakoa eta ni nintzen euskalduna eta tuterakoa. Nik gauza bera hor iparraldean ikastola euskaraz egin dut, baina kolegioan bada brebeta eta berdin frantsez egiteko behartuak gira frantsez egitea eta basoa ere bai. Beraz hor badugu frantses estatuaren gain botere bat, estatuak gure gain boterea. Nik uste abia puntua izan behar dela guk ditugun harreman guztiak botereak zeharkatzen dituela. Ez bakarrik gizakien arteko harremanak, inkluso, ez? Azkenean munduarekin ditugun harreman guztiak eta gure burua, gure gorputzarekin ditugun harremanak ere botereak gurutzatua dira. Gertatzen dena da, horrela nolabait instituzionalizatuago dauden harremanetan botere akumulazioak eta beste dispositibo batzuk sartzen dira jokoan, ez? Eta familian ikuste dela gehienontzat edo lehenengo espazioa nun botere harreman horiek izan ahal dituzten gehiegikeriak, zapalkuntzak eta barrekoak sumatzen edo sufritzen hasten garen lekua. Ere adibidez harremanetan, ez dakit lagunekin edo, entzutea izaitea, ez dakit, badakizularik baduzula entzuna izanen zirela eta garantzia bat baduzularik taldean. Eta, bala. Adibidez, nire kasuan, sentitu dudala nire bizitzaren momentu batzuetan, ohartze puntu batzuk bezala esaten dudala. Osabertzen naizela, botere bat ari dela ni zapaltzen edo nire gain dagoela egon dela boteren bat. Eta batzutan ez dakite zure gurasoekin zaudenean hitz egiten eta jartzen dizkizute muga batzuk eta zu txikiagoa zarelako, hori sufritzen dugula gure egunerokotasunean. Daukie boteren morala, niri pasean gat askotan nauzi batek ja nauzi izatearren uste dau ni baino gehiago dakixela. Gero, botere ekonomikoa ebaukiez, eurena dependitzen duzu, gainera gaur egun gaztiok botere ekonomikoa peratzen dugu piluaz, ez dauku guape libertaderik, eta horrek kondizionetan duzku bizitzako arlo danetan ez bada, isa danetan. Boteretzearen lehenengo pausua ia beti izaten da zerbait desikastea. Hori baita gure testu inguruan lehenengo pausua izaten dena, ez? Azkenean gure gain egiten diren disiplinamenduak, bai eskolan, familian, harreman sozialetan, espazio guztietan, jartzen gaituzte beste batzuen interesen mesedetan, ez? Edo gure kontra dauden sistemen mesedetan sortzen gaituzte. Orduan ikuste alduntze propio edo boteretze propio bat egiteko lehenengo pausua da modu horiek desikastea eta horretan egoten da lan handiena. Behin hori kentzen hasten garenean sortzen hasten diren gauzak ederragoak izaten dira, ez? Hori da parte zailena edo gogorrena izaten da desikaste prozesu hori. Gizarte matxista honetan nik azken aldixen geixo somatu dutena da, igual begibiztaz hasieran ikusten ez dituzun kontzeptuak zelan poliki-poliki dauen dana egituratuta, baina milimetrora kalkulauta, ni emakumeen moduen bilurra aukitzeko, errudun sentiruteko, eta denbora dana gizonezkoekin alderatuta, horrein betik sentiruteko. Nik uste ere, dela araua, ez? Eta arautik kanpo dagoen guzti hori ez bakarrik da baztertua, baizik eta gainera dituzun botere kuotak dira askoz minimoagoak, eta zuk egin behar dezu alduntze ariketa bat, hau da, boteretu behar zera,
baina inork ez du kuestionatzen gizon cis heterosexual txuri horrek, aberats horrek daukan ditun botere kuotak eta jetxi behar ditun. Beti da gainontzekoen lana, alduntze lan hori. Gainera, pertsona jakin horrek daukon boteria askotan esate jako privilegioa daukola. Ez, dauko beste batzuk ez daukoen eskubideak. Eta ez dira konfundure bihar privilegioak eskubideekin. Nik eskubide horrek ez eukitzia, ez da bezan nahi eskubide horrek eukitzia privilegioa da nik. Baizik eta niri pertsona moduen emun jatela balio bajuaua gizarte jakin baten. Eta ez da konfundure bihar nire ustez privilegioa eta eskubideak. Eta gero, iruditzen zait, ja horri pixka buelta eman da, alagatzen dela edo goraipatzen dela pila bat, gizon batek jarrera superfeminista bat izaten badu. Ez, adibidez, eske ez zait okurritzen gizon bat jarrera feminista batekin, baina esan nahi. Ez, badagon sujeto politiko bat, emakumeak bezala, neskagazteak bezala, daudenak egunero jardun feminista bat egiten, eta ez zaie inungo goraipamenik egiten, baina gero dator, ez dakit, momentuko gizona bere seme-alabak zaintzen dituna, eta txalotua da, gauza bat, zaindu zure puto seme-alabak, zure puto seme-alabak direlako, ez, ez dakit. Elite horiaz, gizarteak sortu ben elite hori botere duna, ja, boterea hor, eske ez da geisten, bez, boteretik, itxen da apura performance, ez? Eta, hola, bebai, guztetan narzisismo punto hori da, ikusi zelako onana zen, nire boteriai uko itxen eta zuekin plebe, zuen alde jarten. Bai. Eta gero, bestio, behien gazeno, benbio borroka perfektua eta borroka gainera efektibua, ez? Exigirute jaku, gure borrokak efektibidade hori ukitzia, eta botere minimo bat lortzia, ez da erresa. Eta ez da nire kontu dauen zehoz, ez da gizarte testinguru baten bizi gare. Niri iten zait, gizonek duten poderea, adibidez, emazteon jantzteko maneran, adibidez ez sobera lajua erakustea, ez gizonen trabatzeko, adibidez eskolan hori badakienetan, ez sobera sortak eman edo, eta gizonei ez da gauzaren dirik gaiten, gehiago edo adibidez kalean begiradak, desoroso sentzia arazten zaitu eta ez zaitu uzten, libre izaiten, eta beraz begiradek dute zure gainean poderea, eta beraz jaiten duzu, aldudan aldean ez dute emanen sortarik edo, eta hori tristea da. Eskatzen jaku perfektak izatie, eta iruditzat danagaitik kuestionetan gaituela. Praka laburek erabiltzen baduzuz freska bat deituko zaitue, eta joeten mazara oso jantzikien monja bat deituko zaitue. Osea, danagaitik kuestionetan jakule, eta fokue beti biktiman ipintzen dela erasotzaileen barik. Azkenien eurek die hezkuntza jaso bidabenak edo euren jarrera aldatu biherko leukiena, baina beti biktimangan ipintzen da edo fokue eta horrek eragiten dau berriro biktimizetzi gehiago pertsona hori, eta ez dakit. Bai, ez dakit, niri hitz egitean edo pentsatzean boterea eta generoaz, etortzen zait burura askotan ni neu eta ez dakit, askotan pentsatzen dut ere bakoitzak hitz egiten dudanean honen inguruan jartzen duela gehiago fokoa gizartean edo ez, eta ez dakit, ere gehiago jartzea eta ni gizon bezala ere birpodizutzen ditudan sistema horietan ez, nire janskeran, nire gero egoteko munduan, ibiltzeko moduan, eta hori dela zerbait materiala eta dagoena aldatu nahi duzula, baina ere dela zaila eta gertatzen dela. Boterea bizitzarekin identifikatu daiteke neurri batean. Esate baterako umeak sekulako euforia sentitzen du gurasoaren eskua askatu eta bere kabuz ibiltzeko boterea sumatzen duenean. Sentitu naz boteretsu, holtza gainien, mikrofono bat aurrien deko danien, eta badaki danien jendia entzuten dauela, eta ez deko danien abotzaltzetako beharrik jendiek esaten dudan hori entzuteko.
Nik uste sentitzen naizela boteretsua kalera ateratzen naizen bakoitzan, disidentzia bat naizen heinean boteretsua sentitzen naiz, sistemari plante egiten diodanean boteretsua sentitzen naiz eta aurrera pausu bakoitzan boteretsua sentitzen naiz.